Zer izan nahi dezue, zer bizi nahi dezue, hori da askotan literaturak berak bilatzen duen, hau da, historio batean sartu eta bihurtzen zara, imaginazioaren indarraz, protagonista orain, ikastaro honetan, hori areago eraman dezakegu, hartuko dugu historio bat, paperezko historio bat, eta bihurtuko dugu kolorez, mozorrotuko dugu, kolorez musika txertatuko diogu, bideoak ikasiko dugu, marrazkiak egiten ere inguruan, ikasiko dugu protagonista izaten, ikasiko dugu historio horiek modu askoz biziagoan esperimentatzen. Bihurtu zaitezke zuzeu, bertako protagonista, bihurtu zaitezke kasetari protagonista hori elkarrizketatuko duen. Gaztaro hau berez, bi gauzatako da. Alde batetik, historio bat, paperean dagoen historio bat hartu, eta askoz modu biziagoan esperimentatzeko aukera izatea, gehi, bigarren zati izango da, gu geu izatea sortzaile, gu geu bihurtzea artista, eta jakitea, ze ederra izan daitekeen historio bat sortze. Gaur egun, esate baterako horrelako gailu batekin, han ikastaroan erabiliko dugun bezalakoa, iPad duko bat, honekin, gauza asko egin daitezke, novela bat, historio bat, bueno, aberazteko edo beste kolore batzuk ezartzen. Esate baterako, bideoa grabatu, marrazkiak egin,